Goraintziak Veneziatik bideo labur honetan tutoretza orduen berri emango dizuet. Irakasgaia ondo dakizuenez informazioa telebistan izenekoa da eta erne eta apunta ezazue mesedez. Tutoretza orduak onelatxe geratzen dira. Tutoretza asteko bi egunetan izanen dituzue. Alde batetik asteazkenean edo eguaztenean eta barikuan edo ostiralean. Asteazkenean goizean izanen dira tutoretzak eta zehazki 10:00 ordu batak arte. Beste alde barikuan edo ostiralean onelatxe geratzen da. Ostiralean 9:00 11:00 arte alde batetik, eta gero dakizuenez teoria klasea dago, eta 12:00 ordu batak arte bigarren saioa, tutoretzari dagokiona. Bertzealde errandezadan aukera daukazuela bideokonferentziaz egiteko, eta horretarako Telegramen bidez hori da, edo nahi izan ezkero Jitsi aplikazioa erabiliz.